jendaurrean aritzeak ezin egona sortzen du. Baita jendaurrean hitz egiten ohituta gauden hori ere. Askotan esan izan dio nere buruari, ezta, baina nola da posible? Mikrofono horreko jardunerako eguneroko lanean ez daukazu inolako arazorik, eta ikusleak edo publiko aurrean baldin bada edo zenbait inguru dela bestea dela, esango dizut egiten, askotan, baita bihoztaupadak takikardiatik gertu ere bai. Ez dula egiteko gogoa sartzen zaizunean, edo doministikoa, hori ez zait inoiz pasa doministikoarena, baina inoiz pentsatu izan dut, doministiko egiteko gogoa etortzen baldin mazaizu edo eta ezin hitz egin izana, hori da niretzako beldurrik handiena. Bueno, beldurra singularrean ez emanezuk erantzun. Beldur mordo badia, K bat jarri beldur horri, paniko ditzen diote, hala diagnostikatu dago, beraz da beldurra hundi potolo-potoloa. Segurenik beldur bakarrea oinarritzen dieta da ridikuloa egiteari beldurra, hankasartzeei beldurra, esate duzuna jendeak behar bezala ez ulertzeari beldurra. Beti imaginatu behar izaten dut aurrean daukadana, norden, ze pentsatzen duen, eta ze entzutea gustatuko litzaioken. Irratian, beti egunero persona batekin akordatzen nintzen, persona diferentea, baina irudikatu egiten nuen, eta telebistan pitin bat komplikatu xiagoa da. Bai ez esan nik ez dakot beldurrik jendaurrin berbaitxiri, oso eroso sentitzen nahi eta irudituten naz dakotezen heldulekuek eta euskarreziek nahiko indartsuetiela, salbuespenen bat eukidot. Enegin egon oso eroso, eta izan da nire hizkuntzan berbetan enegin egon pare bat alditan. Nik esango nuke publiko horren hitz egiterakoan komeni dela anekdota bat etxetik pentsatuta eramatea. Horrek balio duelako zure burua lasaitzeko eta balio duelako jendea pixkat patrikaratzeko edo jendea zure alde jartzeko. Nei beldur gehiena emateitena da jende aurren hitz egiterakoan, haua lehor gelditzia. Haua seko inda, eta antzoki batzutan eta plato batzutan kriston hautsa oten da, eta sentitzen duzu nola haua sekatzen juten da, gero ura edan behar eta kriston beldurra mateit horrek. Jende aurrean, jende ikusten duzu redikuloaren beldurra daukazu txuriz gelditzea, mila gauza. Irratia beste lasaitasun bat ematen du alde horretatik.